aurrena ebaki deu egur bana, zene golpe gutxigotan ebaki. Geo indeu segidan zenek azkarrago ebaki, egur bat, rapidezen. Eta hoita egin dugu, harri jasuztailekin, guk egur bat ebakitzen genuen, eta guk egurra ebakitzen genuen, behak 5 jasolde ematizkien harri jai. Da, oain harri jasuztaile bolakin inberte beste erakustaldi bat, bukaeran. Beha gehixi da pixka, baina, bueno, nahiko ondo moldatzea alkarrekin. Ezken zen iraztuen da zea baino gehiago, ezken festa pixka gartzea asuntoa eta jendeak ondo pasatzea, guztia eta gustatzea. Bueno, bero pixka deitezun, da nahiko ondo, beruak inda beti nekiare gehiago sentitzea eta atzoko parrandatare pixkat gainean, da kosta intzaiu pixkat. Normalian pelea desentia izate dugu, alkarren artean, erakustaldeitako eta politia gelitzea, alkarren arteko lehia hori politia gelitzea. Bueno, gu normalen nola izizeta eta iru atarri ematetxugu. Nik gaur ekarriet 200 kiloko erretangulara eta 118ko kubikoa. Eta bakoitzen 2 minutuko saio egin dugu, eta gero bukaeran politik gatzea eskola jakin da, zera egin dugu, komina bat egin dugu. Gu ezpan ere izalazpin harritu harrik eta bastante ondo hiligea. Normalen gure zea hori izatea, hendia guztu egotea behira, saio polit batin, eta ez azpertzia. Bueno, nik harri baldar bat, da 40 kilokoa eta gero ingudia. Eta haren itxe 2 minutuko lan egin ditun nik eta gero nahi bezala kombinadan parte hartu dut eta guztua gehatu nahiz ni. Indago lan egin da guztua hartu nahi dut eta ondo.